Gu izan ginen fakultateko conejillos de India, ze tokadazkun Bolonia plana estrenatzie. Orduen, tokadazkun plan zarreko azterketak eta plan barreko taldeko lan eta lan individualak eta baita klase presentzialak, bebai. Orduen, moldatu garan, era baten edo bestien. Bai, lau urte interesante esan ziren. Eta behin batek esan zauen unibertsitateko lagunek, betiko dizela, eta nire kasuen, zelako errozoie dakon. Anekdota moduen, laugarren urtien, gradua maierako lana inbersan duen, eta akordaten nahi presentan hauela martitzen baten, domekan, San Ferminetatik bueltan etorritze, martitzenan abots barik, eta astelen guztize pasan hauen gargara gehitzen. Ta aproba nauen.